sekretuak. Baziren behin, bi mutil gazte soldatuak zirenak. Etxera joateko gogoa zutenez, baimena eskatzea pentsatu zuten. Baimena lortu ondoren, biak elkarrekin etxerako bideari ekin zioten. Soldaduen soldata ez zen oso altua eta diru gutxi zuten patriletan. Horregatik, diru gehiago nola lortu pentsatzen hasi ziren. Ura dela eta bat itxu gelditzen bazen, limosna eskatzeko aukera izena zutela bururatu zitzaien eta zozketa egin zuten itxu nor geratuko zen aukeratzeko. Halaxe egin zuten eta limosna eskean hasi ziren. Diru pixka bat elkartzea lortu zutenean, itxuaren laguntzaileak diru guztiarekin galdetu nahi zuen eta horretarako bere lagun itxua basura eraman zuen. Uzteko asmoz bakarrik. Gero diru guztiarekin alde egin zuen. Itxuak bakardadea sentitu zuenean beldurra sumatu zuen, basoko animaliak beldur zelako. Horregatik zuhaitz adarretara igotzea erabaki zuen salbu egon zelakoan. Bat-batean garresi bat entzun zuen eta jarraian beste bi garresi. Itxuera bat iklaraturik zegoen. Zuhaitzaren beko aldetik zetozen, ahotsak entzuten zituen eta elkarren artean hitz egiten ari ziren tximino bat, otso bat eta hartz bat zirela konturatu zen. Ez zuen mugitu nahi, bekoa bere han zegoela ez ohartzeko eta geldi-geldirik geratu zen. Holaxe, arretaz entzuten hasi zen, asmorik ez izan arren. Tximinoak hauxe esan zuen. Sekretu handi bat daukat kontatzeko, baina hemendik ez dela aterako zin egin behar didazue. Inor ez du jakin behar, zin egin duzu ez duzuela ezer esan behar. Noski. Erantzun zuen otsoak eta hartzak. Zuhaitz honen bigarren azalak itxutasun sendatzen du. Esan zuen tximinoak. Jarraian otsoak horrela esan zuen. Nik ere badaukat inori kontatu ezin diozuen sekretu handi bat. Herri honetako uzta guztia galdu eta animali eta gizakiak egarriz dituen lehorte honekin bukatzeko kanposatu ondoan dauden belar txarrak kentzea besterik ez da egin behar. Eta azkenik hartzak horrela esan zuen. Nik ere badaukat inori kontatzeko ez diozuen sekretu handi bat. Erregearen alabak denbora luzea darama ohean eta ez da sendatuko norbaitek ahoeko koltxoi barruan duen apoa atera eta erretzen ez duen artean. Hiru animaliek beraien sekretuak kontatu ostean elkarra agurtu zuten berriz inori ez zizkiotela kontatuko sekretu handi haien zein eginez. Aldi berean, hurrengo urterako toki berean elkartzeko hitzordua egin zuten. Animalia joan zirela sumatu bezain pronto itxua zuhaitzetik jetxi zen eta tximinoak esandako zuhaitzaren bigarren azala kendu eta begiak igurtzi zituen. Berehala ikusmena berreskuratu zuen. Ura ondoren berrirantz abiatu eta udalarekin elkartu zerrela esan zuen. Kanposatuko ondoko belar txarrak kendu behar duzue euria egiteko. Horrela zuen lurra pusti egingo dira eta ez duzue uzta galduko. Udalak hori entzunda, aizkolari batzuk elkartu eta kanposantura joan ziren belar txarrak kentzera. Sinestezina bada ere euria hasi eta herriak poz handiz ospatu zuen ur jarioa. Herriak eskerren adierazteko gure lagunari bi aldiz tiratutako gurdi bat oparitu zion baita nahi adina diru ere. Soldaduak diruarekin mediko arropak erosi zituen eta bere gurdian erregearen palaz
ziora abiatu zen. Ara iristera zaindariek geldiar arazi zuten eta horrela galdetu zioten. Nor zara zu? Mediku bat naiz, erregearen alaba gaixori dagoela entzun dut eta nik senda dezakedala uste dut. Erregearen belarrietara berri hura heldu zenean, mediku gaztea bere aurrera ekartzeko eskatu zuen. Medikuz mozorroturiko soldadu aurrean zuenean horrela galdetu zion. Nola sendatu behar duzu nire alaba? Errege jauna, bere horren alabaren hogeko koltsoiak kendu behar duzu. Barruan dagoen apoa aterako duzu eta gero zu emango diozu. Erantzun zuen soldaduak. Nola dakite zabiltzala gezurretan? Galdetu zion erregeak. Petrekioa naiz eta lehen itxuan nintzen eta orain ikusteko gai naiz. Erregeak soldaduaren esana sinetsi zuen eta bere esana bete zuen. Alabak segituan hobekuntza nabarmena sumatu zuen. Erregearen hau ikusirik ordainetan nahi zuen ondasuna eskaini zion. Soldaduak bere alabarekin ezkontzea eskatu zion. Lehenengo aldiz ikusi zuenean zaro maitemindurik galdetu zelako. Erregearen alabari ere antzeko zerbait geratu zitzaion soldaduarekin haren eskutik bizipoza berreskuratzeaz gain irribarrea eta ilusioa ere berreskuratu zituelako. Beraz alabarekin ezkondu zen soldadua eta poz handia hartu zuten biek. Ezkonbidaia bezala soldaduaren gurasoak ezagutzeko helburuz mutilaren gaztetako herrira joatea erabaki zuten. Bidean zihoazela bi soldaduak bereizi ziren herrian. Gelditu ziren atseden hartzeko eta han printze berriak bere lagun zaharrarekin topo egin zuen. Baina nola liteke? Galdetu zion txundituta soldadu lagunak printze berriari. Nik itxutzi zintudan eta orain ikusteko gai zara, eta gainera aberats bihurtu zara. Printze berriak gertatu zitzaion guztiak kontatu zion soldadu lagunari. 3 sekretu handiren laguntzaz ikusmena aberastasuna eta zoriontasuna nola lortu zuen alegia. Gaur, hain zuzen ere urtebete da egun hartatik. Hortaz, zoaz eta igo berri zuaitzera, tximinoa hartaz eta otxoa berriz elkartzen direnean haiek dituzten sekretuez enteratuko zara. Esan zion printze berriak soldaduari, eta hala egin zuen besteak. Denbora gutxi itxaron behar izan zuen 3 animaliak elkarrekin ikusteko. Zuetako zeinek kontatu ditu sekretuak? Galdetu zuen hartzak haserreturik. Nik ez! Erantzun zuen tximinoak. Ez da nik ere Otxoak. Orduan zuaitz gainean bazegoen norbait eta gure sekretuak kontatu ditu. 3 animaliek gora begiratu zutenean soldadua ikusi zuten. Honek ikusi zutela konturatu zenean salto handi bat egin zuen eta korrika alde egin zuen handik ihes. Geroztik gizakiak otxo hart eta tximinoak ihes egitera garraiatzen du.